Ez hurrengoa. O, ez ze beldurra. O, ez nire angurra. Bikain, orain hau garbitu behar dut. Hau garbitu behar dut. O, ez barkatu, Jaker jauna benetan barkatu. Zer da hau? Alex, Zer gertatzen da, Dasha? begira ara. Pac-Man etxean. Ez, Dasha, korrika egin behar dugu. Dasha, ideia bat dut, eraiki dezagun babesleku bat. Ideia bikaina, Alex. Etorri eta arrapa gaitzazu. Ezin gara hemen gehiago egon, begira tarta bat. Tartarekin distraitu daitezke eta gu korrika egin dezakegu. Bai. Begiratu dezagun zer dagoen barruan. Ados, baina azkar. Pilota gorriak jaurtiki ditzagun pilotak hauek Pac-Man gelditzeko. Pilota gorriak, pilotak urdina. Eta azkena. Pilota beltzak. Orain ezin gaituzte harrapatu. Alex, eskutatu. Ez defenditu behar dugu, ondo da, bai? Dasha, bueltatzen zara. Ez, izututa nago. Dasha, zure laguntza behar dut. Ez, nire ezpata galdu dut. Noa. Ondo egina, Dasha, eskerrik asko salbatu nauzu. Bai, orain goazen behera. Ados, goazen kanpoan jolastera. Dasha, korrika egin, Pac-Man gehiago. Gizona, zer egingo duzu, Dasha? Ez kezkatu, Alex ideia bat dut, piko bat behar dut. Jai, lortu dugu, orain zorua laba da. Harrapatu. Ez bakarra Pac-Man. Ez dut hau gehiago behar. Dasha, Alex, bazkaltzeko ordua. Ez, amona, ez. Eman ezazuni
niri. Itzuli ezazu. Zer egin duzu, Alice? Ai, ez horixe. Dasha eta Alice ez dakite nola partekatu. Ai, ideia bat daukat. Irakatz diezaiegun neskei nola partekatu. Zure errua da, Alice. Ez zurea da. Itxaron pizka bat. What? Ai, ez horixe. Gure arropak itxatzita daude elkarri. Nola gertatu da? Ez dakit. Zure errua da. Orain, zurekin itxatzita nago. Utzi Dasha tolezatzen. Alice, entzun alduzu kanpaia. Bai, zoazu. Ez, Alice, zoazu. Zoazu. Ez zoazu. Ez zoazu. Ez zoazu. Zoazu. Nik joango naiz lehenik. Ez zu, ez ni. Ez. Ez alduzu ikusten, biek joan behar dugu. Alice joan behar dugu. Ireki atea. Ai, entrega. Piñata berria, wow. Eman ezazu niri. Ez, hau nirea da. Eman ezazu niri. Bai, irabazi dut. Ados, zurea izan daiteke. Ez zitzaidan gehiago gustatzen. Piñata berri bat daukat. Piñata berri bat daukat. Ai, begiratu nire piñata berria. Eman ezazu niri. Ez. Hau nire piñata da. Hello? Utzi jolasten. Ez. Utzi jolasten. Ez. Utzi jolasten. Ez. Badakizu zer, nekatuta nago. Hemen goaz. Osasuntsuak diren frutak ala osasungaitzak diren gozoak? Osasungaitzak diren gozoak. Ez, fruta osasuntsua. Gozoki pizza. Banana osasuntsuak. Ez pizza. Banana. Ez pizza. Banana. Jango dugu pizza. Ez, jango ditugu bananak. Jango dugu gozoki pizza. Hey! Ongi banana jango dut. Dasha, zergatik egiten duzu beti aukeraketa? Ez, hau ez da egia, Alice. Ongi, kanpoan jolastuko naiz. Itxaron. Ez, barruan geratu nahi dut. Uh-oh. Aha. Dasha, zure banana beteta dago. Barkatu, arrazoia duzu. Ongi dago, Dasha. Egia esan, geratu gaitezen etxean. Sorpresa bat daukat zuretzat. Txantzi hau, mesedez. Orain joan gaitezke. Okay. Prest al zaude, Dasha, bai prest. Arroza da. Probatu nahi duzu? Bai, probatu nahi dut. Beste bat gehiago. Prest zaude. Bai. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko, Alice. Nik ere zerbait partekatu nahi dut zurekin. Oso ondo iruditzen zait, Dasha. Baina lehenik banandu behar gara. 3, 2, 1, hasi. Tira pizka bat haietatik. Beti izan zaitez adeitsu eta partekatu elkarrekin. Neskak itxaron niri. Pneumatiko berdea. Pneumatiko gorria. Pneumatiko urdina. Ai, ez nintzen ni izan. Wow, zukuen postua. Kaixo. Zukua probatu nahi du. Ze ondo,
Hortzadar zukua. Turdin zuku bat nahi nuke, mesedez. Ongi. Barkatu Dasha ez dago urdina geratzen. Egon hemen, minutuan bueltan naiz. Mesedez, saiatu tximeleta batekin. Ez, Dasha. Fruta bat behar dut. Ta, fruta bat. Ideia bat dut. Jo, mahatzak. Hori da behar dudana. Zer iruditzen zaizkizu mahatzak? Ongi. Wow, ze ondo, eskerrik asko. Ai, Dasha, zein polita duzun hilea. Eskerrik asko, zukua erabiliz zurea aldatu dezakezu. Kaixo, berde zuku bat nahi nuke, mesedez. Kaixo ados. Barkatu ez daukagu berdea. Benetan, ideia bat dut, itzuliko naiz. Ulertu dut. Hemen duzu, probatu hau. Ez, Eva, fruta behar nuen. Ai, Lima, hori da behar dudana. Berde zuku bat egiteko garaia da. Probatu Lima hauek. Ongi. Ze garratza! Eskerrik asko! Agur. Kaixo, Kaixo. gorri zuku bat nahi nuke, mesedez. Ongi. Barkatu, Alize ez dugu gehiago. Itzuliko naiz. Marrubia. Marrubi bat proba dezaket, mesedez? Nire hilea ze ondo dagoen. Goza dezagun. Zaporetsua. Zerbaitekin probatu nahi duzu. Atzeden bat behar dut. Ei, lagunak kolore guztiak probatu ditugu jada. Bai, orain zerbait desberdina eta polit probatu behar dugu. Hortzadar zuku bat egin dezagun. 1, 2, 3 primeran. Bildu ditzagun gustatzen zaizkigun guztiak. Sandwich. Gazta da nire gogokoena. Oh! Off. Ai, ez da hortzadar zuku bat. Itxaron pixka bat. Wow! Zaporetsua. Hortzadar zuku hau maite du. Oso ondo. Magia hortzadar zuku bat da.